Grabatzen ari garen unean, gaueko 8 izateko 22 minutu falta diren honetan, Realak eta Osasunak gaur anoetan jokatu duten eSports ligako 24. jardunaldiko norgehiagokaren analisia egingo dugu. Garaipena gorritxoentzat izan da 1-bateko emaitzarekin, eta honen bestez lehengo astean Zeltaren aurka etxean utzitako zapore txarrorik entzeko ezinbestekoa izan da. Gogoratuko dugu Reala alde batetik Mallorcaren aurka usna berdintzetik iritsi dela gaurko norgehiagoka honetara, aldiz Osasunak galdu egin zuen, esan dugun bezala, Zeltaren aurka sadarren. Gaurko norgehiagoka ezinbestekoa zen irabazteko bi taldeentzat, eta horretarako bi entrenatzaileek honako apustu hauek egin dituzte. Batetik Imanol Alguazilek Remiro ipini du atepean, lauko lerroa atzealdean, Jon Mikel Aranburu berriz ere titular izatera itzuli da eskuinegaletik, Javi Galan ezkerregaletik, Igor Zubeldia eta Jon Patxeko atzealdearen erdialdean, Martin Zubimendi ibili da Euskarri lanetan, aurreratuago zelai erdian Turrientes eta Mikel Merino, eskuinaldetik edo ezkerraldetik Arxen Zakarian, eskuinaldetik Take Kubo eta goian golaren arduradun Andre Silva izan da. Osasuna berriz Sergio Herrerarekin atera da atepean, 5 lerroa osatu dute Mojikak eta Jesus Aresok egaletan, Mojika ezkerretik eta Areso eskuinetik, eta atzealdearen erdialdean Errando, David Garziak eta Unai Garziak, zelai erdian Aimar Oroz eta Lukas Torro eta Jon Moncayo aritu dira, eta goian Ante Udimir eta Ruben Peña, naiz eta Ruben Peñak askoz ere gehiago Jesus Aresori estaldura egiteko jokatu duen, batez ere hiru erdiko atzelarirekin. Osasunaren helburua gaurkoan nabarmen alik eta eraso gutxien jasotzea zen, kontuan hartuta Take Kubo jada itzuli dela eta Realean jokatuko zuela, baina orokorrean esan daiteke Osasunari bere apustu hori ongi irten zaiola. Norgehiagoka hasieran Reala nagusi izan da, ongi irten dira txuri urdinak gol gosez, baina zerbait falta izan zaie gaurkoan beste behin ere txuri urdinei. Osasuna atzealdean oso ongi kokatuta ikusi dugu, euren armak ere bikain erabiliz, eta egia esan gaurkoan Diaz de Mera izan da epailea, eta Jaun Andreok ez du txartel bakar bat ere erakutsi. Ez dakit hori aurtengo denboraldian esaterik badagoen norgehiagoka honetaz gain, baina ez du txartel bakar bat ere erakutsi Diaz de Mera Eskuderos epaileak gaurko honetan. Hori ere azpimarratzeko datua, zalantzari gabe. Lehen zatian ezer gutxi gertatu da, hor Take Kubo ikusi dugu batez ere Realaren erasoetan orkestra zuzendari makila hartuta, Beñat Turrientesek ere oso lehen zati ona egin du. Nik esan nuke, jada Beñat Turrientes aurten pixkanaka ere hasierako 11 horretan lekua hartzen ari dela. Egia da noski Imanolek jokatzen duen sisteman Brais Mendez, Mikel Merino eta Martin Zubimendi gainetik dituela, baina orokorrean esango nuke batez ere Beñat Turrientesek baduela behar bada beste horiek ez dute gaitasun bat, eta da jokalariak kanpo uztea, aurkariak kanpo uztea, sekulako habilidadea du atzetikan baloia bere oinetan ateratzeko, eta naiz eta presioa egin hori gainditzeko, eta hori Realarentzat oso garrantzitsua da, batez ere zuloak irekitzen dituelako alde batean eta bestean, eta hori Imanolek ikusi du, eta geroz eta konfiantza gehiago ematen ari zaio Beñat Turrientesi, eta ondorioz taldean ere pixu gehiago hartzen ari da. Osasunaren aldetik berriz garbi zegoen atzealdean sendo ibiltzea zen, jagoa Arrasaterenen helburu nagusia gaurkoan, eta gero ahalik eta azkarren kontraerasoan atera, batez ere Mojika eta Areso izan dituzte hor egaletan, eta hiru erdiko atzelariren aldeko apustu hori batez ere gero kontraerasoetan ateratzerakoan Realak baloia lapurtuko balu atzeraka etortzeko izango litzake. Ongi irten zaio hori Osasunari, eta lehen zatia usna amaitu da. Realak Andre Silvaren aukera bat izan du, Andre Silva gaurkoan gero aipatuko dugu, baina
beste eta baino parte hartzaileago ikusi dugu jokalari portugaldarra, eta hori Realarentzat ere positiboa da. Eta bigarren zatian, 59. minutuan korner batean, Realeko atzealdea despistatu egin da, eta Ante Budimirrek, sekulako buruka daio eta Lerremiroren atea gainditu du, Realarentzat kolpe gogorra izan da, batez ere lehen zatian Osasunak iaia ez duelako abisurik eman oso gutxitan, eta benetan Realari erasora joatea egokitu zaio, eta horren islada izan da 62. minutuan Imanol Alguazilek egin duen aldaketa hirukoitza, hiru aldaketa egin ditu entrenatzaile oriotarrak, batetik Brais Mendez atera du Zakarianen ordez, gaurkoan Arxen Zakarianek norgehiagoka ona egin du, demostratu du beste behin ere egalean barnetika baino hobeto moldatzen dela, saiatu da dezentetan izkin egiten, area zapaldu du, defentsan ere behar bada bestetan baino gehiago lagundu duela ere esan genezake, eta naiz eta gola ez saiatu da, jaurtiketa bat baino gehiago egiten, baina gola horixe da erresistitzen zaiona Arxen Zakariani, gaurkoan ere ez du aurkitzerik izan gol hori, eta behintzat norgehiagoka ona, eta ni horrekin geratuko nintzak, Zakarianen norgehiagokan, eta gero Brais atera du, Brais atera denerako egia esan jada Osasunak bere atzeko lerroa oso sendo zeukan, oso sendo, Jagobak oso tentuz jokatu du lehen gol horren aurrean, Osasunak bazekien bigarren golaren bila etzela itxu-itxuan joan behar, noski bila baina itxu-itxuan ez, hori alaxe izan da, eta horren ondorioz gerora Braisek ere ez du zuloak beste batzuetan aina erraz bilatzeko aukerarik izan, nahiko norgehiagoka grisa egin duela esan genezake Braisek, egin ikera bagarri batean baita ere Osasunako atzealdeari meritua emanaz David García lider zuela, lehengo urtean demostratu zuen David García, gainera Luis de la Fuentek ere selekzioarekin eraman zuen, gaurkoan aurtengoan behar bada ez dabil horren fin, baina gaurkoan berriz ere berretsi du David García erdiko atzelariak sekulako jokalaria dela. Gero, Ander Barrenetxea atera da, Mikel Merinoren ordez, Merino noski Pariserako gorde nahi du Imanolek, gogoratu behar baita, asteazkenean Realak Paris Saint-Germain alguztidunari egingo diola bisita, eta Mikel Merinoren norgehiagoka gaurkoan, egia esan ez dabil fin, Merino hor bere kontratu berritzea ere kolokan dago, aste honetan zehar EITB-ko kameren aurrean Miguel Merinoaren aitak esan zuen, bere ibilbide profesionaleko kontratu oso garrantzitsu baten aurrean egon daitekela Mikel Merino, eta ikusiko dugu ea Realarekin berritzen duen ala ez. Bere ordez Ander Barrenetxea atera da, noski, Ander Barrenetxearen sarrera norgehiagokaren puntu honetan ezinbestekoa zen. Abiadura ematen dizulako, barruraka, kanporaka, dena dauka Ander Barrenetxeak erasoko jokalari on bat izateko, baina gaurkoan ez da ongi sartu, ez da konfiantza sartu, naiz eta gerora pixkanaka hobetzen joan den, baina ez da nahikoa izan Osasunako atea gainditzeko, golarekin arazo handiak dauzka Realak azken norgehiagok hauetan, lehen urtean eta orain 2 urte ere gertatzen zitzaion, denboraldi hasieran ia denak sartzen ziren, baina beste batzuetan, eta orain kasua ez dira sartzen, baloia ez da sartzen, atera naiz eta Realak gaurkoan ez duen aukera garbirik horrela esateko moduan izan, behar bada takeku bokor area txikian izan duen aukera bat, baina gutxi gehiago esango dugu, eta horren ondorioz Realak ere arazoak ditu golaren aurrean, eta azkenik Andres Silva kendu, gustatu zait Andres Silvaren norgehiagoka, berak eduki du lehen zatian beste aukera garbi bat, behar bada gehiago eskatu behartzaio erdiraketetan, eta takekubok eta erdiratzen duenean hor buruz errematatzeko egoteko, baina eta Umar Sadik sartu du, Umar Sadik oso aste zail bat igaro ostean iritsi da gaurko norgehiagoka honetara, Mallorcaren aurka 4 akats larri egin zituen golaren aurrean, gaurkoan, zaleek ere txalotu dute, Umar Sadik atera den unetik eta animatu dute, bera saiatu da, baina naiz eta erdiraketa batzuetan ez du eguna, ez du unea hau Sadikek area barruan errandok egia esan oso ongi kontrolatu du Umar Sadik,
nabari da Osasunak arlo defentsiboan lan ikeragarria egiten duela, Yagoba Arrasatek, eta hori gaurkoan beste behin ere garbi geratu da noetan. Osasunak lehen aldaketa 75. minutuan egin du, ordurako jada Reala nagusi zen jaun eta jabe, baina Osasunak ere, eta hau da behar bada Realari kalte gehien egin diona, tarteka jokoaren ekimena hartzen zuen, Hor Ruen Peña kendu Ruen Garzia sartzeko, hor ere aldaketa eraso korsiago bat egin nahi zuen, eta Jagobak naiz eta ez itxuan izan bigarren gol hori gaizki ez zitzaiola etorriko bazekien Osasunari. Eta Ruen Peña kendu du, egia esan oso norreiagoka ona egin du, batez ere Realari atzetikan ateratzerako garaian oso erne ikusi dugu, horrez gain zela erdian ere baloi batzuk lapurtu ditu, eta Ruen Garzia irten da, Ruen Garzia atera denerako ja Osasuna gehiago zegoen lan atze kaldeko lanetan, erasoko lanetan baino, eta hori nabaritu da, ez baitu apenas protagonismorik izan. Realak 72. minutuan, jada orainik ere nagusi zenean, Amari Traore eta Ola Sagasti zela iratu ditu Jon Mikel Aranburu eta Beñat Urrientesen ordez. Beñat Urrientesen inguruan hitz egin dugu, oso norreiagoka ona jokatu du, behar bada falta zaio pixka bat arteka saiatzea ere, jaurtitzen ez, nik uste bakarren bat sartuko zaiolako, eta Jon Mikel Aranburu berriz ere sekulako norreiagoka jokatu du, ikusten da Imanolen sistemara bikain egokitu den jokalaria dela, atzean ematen dizun bezala, aurrean ere erasoan ematen dizu, eta urten Realarentzako deskubrimentu ezin hobea, zalantzari gabe Sanseko fitxa duen jokalari hau, eta Traore eta Ola Sagasti. Amari Traore saiatu da, ohiko moduan erasoan, ohiko moduan erdiraketak ipintzen, baina Osasuna oso erne zegoen gaurkoan Realak apenas bilatu ditu zuloak, Amari Traore ere momentu batzuetan ikusten genuen geldirik zer egin etzekiela, hain ongi ikusten zuen Osasuna kokatuta, eta Jonander Ola Sagastik, zer esan, ez? Eduki ditu hor bi aukera, ez da minutu asko izaten ari, behar bada ez da minuturik errazenean atera, baina kontraeraso batzuetan eman ditu pase txukunak, baina orokorrean beste plus bat eskatu behartzaio Ola Sagastiri ere. 73. minutuan Juan Cruz, Pablo Ibáñez eta Raúl García de Aro zela iratu ditu Jagobak, Mojika, Moncayola eta Budimir kendu egia esan, erabateko iraultza egin du, Juan Cruz atera du, atzealdean fresko egoteko, Takeku oso ongi zegoen eta horrez gain Amari Traore ere egal horretatik sartu da, horretarako noski freskoago dagoen jokalari bat behar duzu, eta Juan Cruzek behar bada bere egaletikan Amari Traore nahiko sartu da, baina gero area barruan bikain lagundu die bere taldeko defensei. Pablo Ibáñez ere hanka freskoak sartzearen sartu da, eta baita Raúl García de Aro ere. Eta gero Alejandro Catena atera du, 80. minutuan Unai Garziari bola igo zaio, eta ondorioz Alejandro Catena atera du, eta hauei da Osasunaren jokoan ez dute influentzia handirik izan. Esan bezala, porrot mingarria Realarena, golaren aurrean ez da bilfin, Imanolen taldea ongi jokatzen du, baina hau normala da, denboraldi osoan zehar gabiltza esaten, ez Realaren inguruan ari garela, Realak txapeldunen liga jokatu du, kopan urrun iritsi da, eta ezin da denean ongi ibili, eta orain gertatzen ari dena hainbeste lesiorekin eta abar, normala da, eta bere onera nik uste itzuliko dela Reala. Hauxe beraz, esan beharreko guztia, hurrengoan gehiago izango zuen, bitartean ongi izan, agur.